Mila bortxatzailetik gora kalean berriz soilik bai da bai legearen erruz, diote eskuineko hedabideen lerroburuek. Ez naiz jurista eta ez dakit legea ongi edo gaizki egina dagoen, banaiz ordea mendekoa sentitzeko gai. Bortxatua banintz, agian mendekoa nahiko nuke bortxatzailearentzat. Baliteke bortxatu ez nautelako mendekurik ez desiratzea. Agian, bortxatu ez nautenez, badakit mendekoak ez duela bortxatuaren erreparazioa bermatzen. Agian, bortxatu ez nautenez, badakit kartzela zigorra luzatzeak ez duela bortxatzailearen bergizarteratzea bermatzen. Edo agian, besterik gabe, ez naiz lerroburuaren autorea bezalakoa. Agian mendekoa sentitzeaz gain errukiare senti dezaket. Justizia inzieten madoitxugunen gisa. Maiz borrokatuak iraun gogoz, baina maizago hiltzea nahi. Kaixo, ongi etorriak aterpea saiora. Gaur punitibismoaren gorakada hitz egiteko salaketako bi kide ekarri ditugu programara. Uaina Pezetxe eta Andoni Burgete, ongi etorriak. Esker mila. Hasteko, konta iguzue pixka bat ze egiten duzuen salaketan, alde batetik zer egiten duen salaketak eta zein den zuen papera erakundaren barruan. Bueno, salaketa egiten duena da pixka bat preso hoiei, haien familiei eta hurbilekoei babesa eman, ere bai egunerokotasunean sortzen diren edo haien egunerokotasunean sortzen diren arazoei babes juridikoa edo laguntza zentzu horretan eskaintzea, eta gero baitugu proiektu desberdin batzuk, nire kasuan nago Nafar espetxe behatokian lan egiten, oraintxe bertan, eta polivalentek ere bai arreta bulegoan, eta guainaren kasuan Honi naiz gizarte hezitzailea, salaketa daukan harrera pisuan, eta bertan batik bat egiten duguna da, bertara hurbiltzen den jendea akonpainatu pixket kartzelak suposatzen duen guzti hortan berriz kanpora trata berriz errealitateakin edo kanpoko errealitatean ohitzen edo ez akonpainatzen dugu. Eta hortaz gain ere aipatu, salaketatik ere salatzen dugula espetxetan gertatzen diren eskubide urraketak, eta hori da ere gure helburu nagusienetako bat, ez? Bertan dagoen errealitatea isolatue pixket gizarteratzea eta bertako egoera desberdinak zain diren eta sozializatzea pixket. Zuk ezakit gero hitz egingo dugu aurrerago nola ikusten duzuen hemengo espetxe politika, eta seguruenik urraketa pila bat emango dira, baina naiz eta ematen direnez, badirudi nahi dugula orduan eta zigor okerragoak eta eskubideen urraketak. Eta nik uste, El Salvadorren kasua hartuta ere, gainera iten dute pixkat lehenago asaldatuko ginen egoerak espizitoki erakutsi eta erran honek funtzionatu du, eta gero zuk erran duzunan aritik herritarrekin elkarrizketak izan, herritarrak erranez, orain sentitzen gara salbu, eta pixkat erabili denbora guztian beldurran
eta babesan diskurtso ere justifikatzeko erabat inhumanoak diren egiturak. Eta gainera ikusten da bai, erabiltzutela kartzelaren mediatizazioa, ez? Lehen kartzela zen leku ilun bat, ez dela telebistan agertzen, ez dela super opakoa, eta orain ikusten ari gara, justo kontrako tendentzia bat, ez? Nolabait agertzen direla kartzelako inguruko irudiak telebistan egunero, Bukeleren kasuan oso adierazgarria da, eta horrek ere bai eragiten du gizartean logika horren, ez dakit, areagotzea, bai, onarpena eta... Zentzu horretan, punitibistagoak algara orain, edo ez? Nik uste dut baietz. Bai. Joerara izan da geroz eta delito gehiago sortzea, zigorrak bera ere gogortzea, eta 80. hamarkadatik aintzin hori izan da joera. Duela 10 urte Espainiar estatuan onartu zen prisión permanente revisable, ez? Eta hau da kadena perpetua baten paralelismo bat, bertze izen batekin definitue, baina, bueno, ez? Horren, azkenan da kadena perpetua kamuflatua zentzu hortan, eta hau duela 10 urte zaigara solasean. Bai, eufemismo bat. Bai, eta uste dut, urte batzuk lehenago, akaso izanen zuela honek ere... Eragin bat ez. Bai, eragin sozial bat, olako erabaki batek edo olako lege batek suposatzen duen arriskuen aintzinean bertze reakzio sozial bat, ez dakit, hau da, hola hausnarketa. Eta bai, ez dakit, mozalegerekin, lekimaren modifikazioarekin, ez dakit, legalki ere bai, eta gero ez dakit sartuko anena ez, baina politiko eta legalki ere bai, eman dira aldaketa batzuk ere bai gizartearekiko izan dutenak ere bai oso, ez dakit, lotu dira oso ongi ez, gaurengo gorakada punitibista ere bai, eta horrek izan du ere bai legedian eragina. Eta ikusi da ez dakit, hori, mozalegaren kasuan edo beste kasu batzuetan. Ba, ikusiko dugu zer egin duen zuek esan duzuen moduan, eta ea horrelakoa den kalera joz, orduan goazen kale hotxak entzutera. Ez dute defendatzen, ez. Ez, banago totalmente en kontra. Esanen nuke ez, batez ere sistema honek diruarekin bat datorrelako eta diru gehiago dituzten pertsonek saihestu aldute espetxe sistema eta ez dituztenak ez, orduan ez dute berdintasunetik jorratzen edo sustatzen. Ez dut uste dut dela zigor modu bat eta gauzak okerrean, sozietate honetan egiten duzunean, forma bat zigortzeko eta ez konpontzeko. Batez ere, espetxe sistema baino aldatuko nuke judizial sistema eta nola zigortzen dugun gaur egungo gizartea eta batez ere nola kudeatzen dugun hori guztia. Norbait jartzea, norbait toki batean eta bakarrik han egotea, ez da, espetxerik ez nuke jarriko, ez dakit. Beste modu batzuk egongo dira, baina espetxeak ez dira nire aukera. Kaleetara atera ondoren, bueltatuko gara aterpera, eta ikusi dugunaren arabera adostasun nahikotxo ikusi dugu zentzu honean esango nuke, baina aldi berean nik egingo nahiko nuke bestelako hausnarketa bat, zen bada orain zentratzen dugula beti delituen inguruko eztabaida zigorretan. Ez dago bergizarteratzearen hitza ez da entzuten, eta soilik zigorrei buruz hitz egiten dugu, badirudi badela nor gehiagoka ez, ea nork ezartzen duen zigorrik larriena eta gogorrena. Kontu honekin badugu bizko bat, ez dakit, pentsatzen dugu batzutan ez dela egokiena esatea, dago eztabaida bat honen inguruan, baina bergizarteratzearen kontzeptu azkenean presuponitzen dugu batzutan gizarteatik at egotea norbait, eta kasu honetan presoak gizarteatik at egotea, eta uste dugu justo kontrako ikuspegi bat ezarri daitekeela.
adibidez, esan dezakegu, kartzelak berak badela gizartearen islada bat, eta horri lotuta, esan genezake, hori, kartzela dela justo gizartearen esentzia edo muin hori ikusteko zein den justo gizartearen egoera, gaur egun. Eta gita ez alduan osongi, baina... Bai. Haunitzetan iten duguna da fokoa pertsonan patu, individuan, eta ez estrukturan. Eta bai uste duguna da, birgizarteratze kontzeptuak bera foko guztie patzen duela pertsonan gainean, eta hemen ulertu beharra dugu kartzelak direla justuki gizarteak bati bat gehien zapaltzen dituen kolektiboak. Esklusio egoeran arpatzen direnak, drogomenpekotasunak dituztenak, osasun mentalakin ere, hor daudenak, azken finean, Nafarroako espetxean 150 baino gehiago dago egoera unten, eta hau da arrasa adierazgarria, zer den gizartean egoera bera ere, eta ze baliabide eskaintzen diren gainera pertsona drogomenpekotasuna dituzten pertsonentzat, errekurtso falta dituzten pertsonentzat, eta horren isla kartzela orden birgizarteratzea iruditzen zaigu ez dela hitza proposena. Baina, zentzu komuna ulertuta, pentsatzen dugu bizkoa dela egokia dela egin batean, ez? Bai, baino ulertzen dut, eta gainera, programa hau ere horretarako dago, ez da, honen inguruan hausnartzeko, eta zuek eman duzuen ikuspegia, igual, erruduntze horretatik alde egiten du, eta joaten da ikuspegi soziologikoago batetara, ez da. Eta bai, zentzu horretan, ikusten baldin badugu, hemen lan egiten dugunak, gara, hirugarren sektoreko langileak, ez? Eta egia da, askotan ikusten dugula, seinalatzen dela askoz ere errazago, pobrezia egoeran dagoen pertsona bati, seinalatzen zaio askoz ere errazago delitu bat egiteagatik, ez? Eta segurenik pertsona horrek aldi berean izango du aukera gehiago delitu bat egiteko, ez? Bere bizitzaren egoeragatik, edo tokatu zaionagatik, beste edozein pertsona batek baino, ez da? Bai, berez, justu delitu gehienak dira de orden sozioekonomiko. Eta, estadistika ikusten baituzu, argi geratzen da, kartzela dagoela ere bai egina, justo pertsona hientzat gehien batez. Gero, badaude kasu gehiago, baina badago, ez dakit, klase izaera bat dauka kartzelak. Eta ikusten da sorgi. Eta urraketen inguruan hitz egin duzue. Bai. Urraketa ezakitzuen ikuspegia den, kartzela edo sistema planteatuta dagoen moduan ez, dagoeneko urraketa bat dela, baina sistema horren barruan, segurenik legea urratzen duen beste ekintza asko eta asko egongo dira, kartzelan barruan. Zein da kartzeletan edo zigorrekin elkartuz, zein da aurkitzen dituzuen urraketariko ikuenak? Honen inguruan, justo orain, ari gara pixkoat ikerketa lanak egiten, eta aterako da hemendik gutxira informe bat, justo behatokitik landu duguna. Eta oraingoz ez dugu informazio askorik eman nahi, baina denetarik ez, tratu txarrak, torturak ere bai, drogaren, berak esan duen bezala, drogaren presentzia oso handia, menpekotasunare bai drogaren presentziari lotuta, trastorno dualak edo ez dakit nola esango... Patologia duala edo, bai. Dela, gaixotasun mentalak eta drogarekin lotutako gaixotasun mentalak eukitzea. Bai, horrelako egora zaugarriak eta, ez dakit orain ez dakit bururatotzen duz gehiago, baina horrela, bai. Oro har, ez dakit larriena hori izango litzateke. Eta bai, batzutan dagoela bai lotuta bizkoat morboari, eta ez genuke nahi hori morboarekin lotu nahi, baina beti saldatu behar den egoera bat da, eta... Eta nik gero lare hausnarketa bezala, batzutan atzentzen duguna, edo igual ez dioguna ohitua arras normalizatu daukegulako ere gurean, ez? Baina askatasuna bera ere kentzea pertsona batei oieren ikustu ja hasteko hortik ja dela hausnartzeko zerbait, delitu bat iteagatik pertsona bat
dakitzen bat denboraz. Bai, askotan hori, disgregazio hori egin da bai presoen inguruan, eta uste dugu ez dela egokia, eta gainera ez dela beharrezkoa empatia eskatzea, berez. Ze azkenean da ulertzea, kartzelak ere bai baduela, badaukala, kartzelaren zentzu azken finean dela zigorra, ez? Eta zigorra ezartzen dela ez bakarrik kartzelan gai politiko inguruko preso politikoei ezartzen zaiena, baizik eta hori, azkenean zigorraren logika ez dela kaltegarria bakarrik justo sektore sozial batekin oso zehazki, baizik eta dela oro har DNI aplikatzen zaien logika bat, eta azkenean horrek bai baduela eragin bat. Zentzu horretan ere aporofobiarekin nahastuz eta baita ere arrazismoarekin kasu honetan, taberna batean nengoela duela gutxi lagunekin entzun nuen ondoko elkarrizketa, eta tipo batek honako esaldia utzi gain. Haien jatorrizko lurraldeetako kartzeletan bete ditzatela zigorrak. Hori nik uste dut zabaltzen ari den mezu bat da, ez? Eta kasu horretan guretzako nahiko ez genukena, ez? Besteentzako bai nahi dugu, ariketa sistema gogorrena eta latzena presoarentzako, hori da nahi duguna. Eta nik uste dut horren atzean, hasi ginen gure artean ez hitz egiten, kasu horretan lagunon artean, eta azkenean gure konklusioa izan zenez, hor badagoela horren atzetik logika punitibista bat, ez? Baina baita ere logika oso ultranazionalista, ez? Zen gure mugen barruan daudenak, bai, errespetatuko ditugu, naiz eta delituak egin dituzten, eta guk delituak egiten dituztenak gorroto ditugu erabat, ez? Baina kanpokoak baldin badira, orduan horiekin, ja ez da empatia, empatiarena, horiekin ja zero, ez? Ez dugu empatiarik eskatzen, baina eske hauekin ez dugula eskatzen, baizik eta eske zuzenean deskartatzen dugu erabat. Bai, eta etorkinen kasuan justuki joera, ez? Punitibismoa igotzeakin batean da ere bai migrazioak kriminalizatzea erabat, eta holako diskurtsoak erreproduzitzen dira gero eta gehiago. Dena den irakurri nuen, eta hori iruditzen zait kuriosoa, ez? Instituzioetatik nola eskatzen den, nolabait kondenen gogortzea, eta gero pertsonei galdetuta delitonengatik zenbateko kondena jarriko zinoken gehiengoak erraten du gehiegi dela jartzen dena. Eta horrek badu, ez? Osea, erabiltzen da estatutik beldurra pile bat, elekzioak hauteskundeak irabazterako bozkak lortzeko eta barrez, sinestarazten dio gizarteai, jendarteai, badagola arazo bat horrekin, ez? Eta beldurra dagola eta segurtasuna behar dela, geroz eta zigor gehiago jartzeko, geroz eta zigor gogorragoak jartzeko, baina gero maila individualean, hor dago, ez? Ostras, pues igual hau da gehiegi. Beti dago distortxo bat, ez? Realitatearen eta zentzu komunaren arteko, Eta gero esaten zenunaren arira, uste dut dagoela horren atzean bizko bat periferiarien periferizazioaren logika bat, ez? Edo zabortegi sozialaren periferizazio hori. Azkenean, egin nahi dena da baztertu zaborra bezala ulertzen dena, eta kasu honetan zaborra bezala ulertzen dena dira pertsoak kasu honetan, ez? Eta hori, uste dut saltzen ari dela logika bat, nun erabiltzen diren justo herrialde pobreenak edo periferiako herrialdeak hori zabortegi bezalak, eta Okzidentean bat ditugu nolabiteko oasi batzuk, ez? Nun dena egokia den, dena perfektua den, eta denak txuriak garen, eta dena ondo di joan. Eta ez dakit horren atzean dago logika oso perbertso bat, eta gainera ez dutela uste dute ikusten epe luzera zer dakarren horrek, ez? Azkenean da pentsatzea gero ez denik egongo, ez? Momentu batean, nun ja, justo zure edo Okzidentenen sortuko dela beste biztanleriaren sektore bat, nahiko duzula atera zure logika horretatik, eta esango dela beti da, egatzen zara,
Bai, sistemaren bazterrak eta gero sistemaren bazterretatik kanpo ja sartzen ditugu beste batzuk. Aizu eta nola bizi izan zenuten zuek soilik bai da bai legearen inguruko eztabaida hau eta PSOEk hartu zuenean baita ere parte horretan eta nork ezartzen duen zigorrik larriena eta gaia bakarrik zentratu zenez, azkenean zigorretan eta zenbat bortxatzaile atera diren kartzeletatik, hor kontadore batzuekin, programa guztietan, hori salaketatik nola ikusten da? Ez nintzateko sartuko eraten salaketatik nola ikusten den, nik uste dut bai da bai legeak karri duela testu inguru nahiko arriskutsua zentzu hortan, ez? Eta dela zigorra normalizatzea eta gainera zabaltzea oinikan eta gehiago, ez? Eta horrek kartzen duen logika guztiekin horren gibeletik. Nik uste dut badagoela ere bai aurrekari oso esanguratsu bat izan zela, San Ferminetan manadarekin egon zen egoera hori ez, eta justo horren harira ere bai jarri ziren pila bat kamera Iruñerrian, egon zen ere bai dinamika hori ez, lortzen zuena egin bartzela justo haien aurka jun, segurtasuna bermatu, ez dakit. Beti dago kasu hauen inguruan segurtasunaren asuntua eta uste dugu horren atzan daudela interes politikoak ez, eta politikoak eta ekonomikoak. Ere bai, pixkat salto bat eginez, okupen asuntarekin ere bai, hori, segurtasun enpresek lortzen dituzten onurak eta, pixkat hori ez, logika beti da, zigorraren logikaren atzean dagoen negozioa ere bai, eta pixka bat hori guztia ez, logika politikoa, negozioa, bozken ezakit, hori, bai. Bai, eta gainera alderdiek hartzen dituzte hor gaiak ez hausaz, baizik eta zeinekin dago sensibilizatuagoa gizartea, honekin ez, eta... Eta markoak mugitzen dira askotan politikoki ere bai, duela urte batzuk. Zerekin dago sentsibilizatuagoa edo zerk beldurtzen aldu, ez? Eta normalki horri den zatiketa da bertzea, ni naiz honen parte, baina bertzeak dira berdin zait, etorkinak, pobreak, dena delakoa, eta hor sortu alako dikotomia bat ere bai erteko, sentsibilitatea duten gaiak edo ez ezaguna goa izaten aldeen edo zer. Eta orduan, honetan mundu guztia hitz egiten ari denean norabide berdinean, ez? Eta eskuinari erosi diogunean punitibismoa, nola apurtzen dugu diskurtso hau edo nor da lehenengoa hor eskualtzatzen duena mahai inguru horretan eta esaten duena nik bestelako ikuspegi bat daukatez eta hitz egin dezagun erroetan dauden kausetaz eta ez ondorioetaz. Nola egin dezakegu hori egunerokotasunean, ez, horrelako elkarrizketetan. Bai, lotu behar dela, ez dakit, egiturazko aldaketa baten beharra eta jendeak bizitzen duen berehalako egoerarekin, ez? Bizkat, ikusteko zentzu komunaren aldaketaren beharra dagoela eta nola, zaila da, bizkat, lotzea hori, ez? Aldaketa sakon baten beharra eta zure egunerokotasunen bizitzen dituzun gauzak lotzea. Eta zentzu honetan, justo dago disonantzia hori, ez? Ze egunerokotasunean edo telebistan agertzen dena da justo logika punitibista edo ofentsiba kultural reakzionario bat, edo baten adierazpenak eta gero bestalde beti dago atzean edo beti dago hor aldaketa sakon baten beharra, ez? Eta disonantzia horrek, azkenean oso zaila jartzen ditu gauzak, eta lehen esan dudan bezala, markoak aldatzen dira, azkenean eskuin muturrak egiten duena ongi da, justo intuitiboa den pentsamendu batekin lotzea, eta bai mediatikoki eta politikoki eta kulturalki oso horreza delako, azkenean ez du ikuspegi kritiko baten beharrik horrela pentsatzeak, ez, eta hori, egin behar dena da kulturalki hori saiestu, borrokatu,
eta maingaineratu ez dakit ze moduan, ze ez daukate inolako erantzunik gai honentzako, baina bai dela beharrezkoa esatea hori, aipatzea kulturalki ze gauzak diren garrantzitsuak pixko bat jendeak pentsamendu kritikoa garatzeko, ez? Eta zentzu horretan gure lana horretan datza, ez? Zaila da, erantzun hori. Azkenean, zigorra daukegu arras errotue, eta erranen nuke izebergan azken punta direla kartzela, ez? Baina gure egunero, gu bizi, ezi eta eratu gara kultura punitibo batean. Orden, karo, hor direa unitz gauza kuestionatzea eta, bueno, poliki, benpintza lantzan patu eta gehiago ez da baidatu honen inguruen, ez? Eta alternatibak ere bai mai gainean jarri. Osea, ez dakit, batzutan mugitzen gara terreno abstraktu batean, ez? Eta ez dakigu nola konkretizatu ez gure proposamenak edo. Eta horrek ere bai eragiten du, batzutan Martziano bezala... Bai, horra haustura bat behar da, eta hausturarako igual esan duzuena ez, kartzela ere badela gizartearen isla da, izebergaren punta, eta horrekin geratuko gara, ez? Islada ere badela. Bai. Eskerrik asko, eta hurrengo saiora arte, aterpean elkartuko gara. Soilik bai da bai legeaz ari ginela, guainak tabu bat apurtu du. Ez du soilik gaiari buruzko eztabaida nagusia punitibistatzat jo, baizik eta legea bera punitibismo egia ote den planteatu du. Erantzuna izan edo ez izan, egin aldiogu gure buruari horrelako galderarik preso hoiekin lan egiten ez dugunok? Agian, uste baino hein handiagoan erosi diogu denok markoa eskuinari. Apur ditzagun punitibismoaren arrisei diskurtsiboak eta irauli dezagun gure logika. Espetxeratuak gizartearen parte dira. Horretarako, Andonik honako esaldia ekarri du gogora. Gizarte baten bizi kalitatea, espetxetako kalitate demokratikoa neurtuz jakin daiteke.